Loraldia Kultura Elkartea euskal kultura garaikidea sustatzeko eta ikustarazteko egitasmoa da. Hasieratik ikusi genuen gure lan egiteko lerro nagusi bat haur eta gazteak izan behar zirela. Bereiek izango badira etorkizuneko gure kultura isladatu eta ikustaraziko dutenak. Beraz, 2015ean abian jarri genuen Loraldia Eskola ekimena. Berez, ekimenak lore jokoak proiektuan isladatu genuen. 2016-2017 ikasturteko Loraldia Eskola honetan bi ikastetxek edo bi hezkuntza zentrok hartzen dabe parte, alde batetik Urretzindorrako lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleak, eta beste alde batetik Deusto Eskola Publikoko 6. mailako ikasleak, eta bien helburua edo biei jarriko jaken lana izango da pastoral bat sortzea, lore jokoen moduan bebai ezagutu dana. Nik esango neuke Loraldia Eskola prozesu honek, irailetik eta apirilara bitartean iraungo duen prozesu honek, 5 fase nagusi dekozela, alde batetik Loraldia Eskola bera edo proiektu hau sortzen den fasea, uda tartean emoten da, hor ikasleak ez dabe parte hartzen, hor Loraldia Elkarteko kideak parte hartzen dabe, eta ni neu, eta non Loraldia Eskola horretan lan egiteko erabiliko den material didaktiko pedagogikoa sortzen den, ez? Markatzen dauen apurtxo bat, prozesu hori zelan joango dan, ze saio egingo diren, eta bertan ze eduki eta ze dinamika egingo diren. Bigarren fase bat egongo zen, ja ikasleekin zuzenean lan egiten hasten den fase hori, non apur bat Loraldia Eskolaren helburua, hau da, euskal kultura garaikidea transmititzea eta ikasle eta haur eta gazteen artien kultura hori sustatzea bermatuko dan. Gutxi gora bera, Anton Abadiaren figura, Loraldiaren izena edo Loraldiaren kontzeptu hori nondi datorren apurtxo bat kokatuz, lore jokoak, eta euskal kultura garaikidearen argazki orokor bat, eta esain orokorra, dinamika batzukin zehatzagoa agian, emanez, ez? Hirugarren fase bat izango da, apur bat, euren sormena garatzeko erabiliko diren dinamikak eta egingo diren fase hori, batez ere, lantaldeari eta ikasleari berari erabakiak hartzeko eskumen guztia emanez, ez? Pastorala bera helburua lortzeko bidean egiten den lana, Urretzindorak eneko aritza eta Deustok euskal mitologia, eta horrazten da beste prozesu bat, non erabaki beharko daben pastoral hori sortzeko prozesu guztia egiteko sorreratik, bukarar arte, gaitik, plazaratzear arte, hartu beharreko funtzioak eta funtzio horretan egin beharreko lanak, ez? Sormen prozesu bat izango da laugarren fase. Erabakitzen da Loraldia Festivalaren barruan plazaratuko dela Loraldia Eskolako frutu hori, pastoralak, hain zuzen be, apirilaren 5ean plazaratzen dire, kanpo antzokian, arratsaldeko 7etan, euren guraso, lagun eta ezagunen aurrien, eta aurkezten dire, bi pastoral gaurkotu. Ie 8 hilabeteko prozesu bat, ordu laurdenara murriztuta. Loraldiak lortzen duena da, prozesu horretan, edo kultura horretan murgiltzea, eta horak kultura horren parte izatea eta sentitzea, ez? Dana sortu behar izan dugu. Pauta batzuk eduki dugu, baina dana sortu behar izan dugu. Orduan niretzat oso aberatsa izan da. Berez oso atraktiboa da Loraldia entzutearena eta inguruan dauzen movida guztia, kulturalak, zer esanik, ez dago aukera askorik ez etzamateko, ez? Nik hemen zalantza ditut. Esaten badu baietz, hurrengo artean igual ez daukagu aukerarik bertan parte hartzeko, ez? Eta esan oso gustu ibili gara, beraz, gureko genuke behar bada ziurazki hurrengo urtean jarraitzea proiektu honekin. Zentzu horretan ez dituzke aholkatu.